Bueno, egun on guztioi, ongi etorria batez ere Mertxe, oroitzapen asko dituen leku honetara. Berak esan dit, 86an, 1986an, ezagutu zuela Belasante. Eta gero ez dakiz zein, eta 50 hamarkadan, 11an etorri nintzani, eta orduako Gandiagarekin eta bazebiltzen. Gaur gozeko bilera hau, Arantzazuko adiskideek antolatutakoa da, haien ekinbenen artean dago, bat Arantzazu ezagutu izenekoa. Duela ia 2 urtetik hona Basilika inguruko hitzaldiak antolatu dira. Duela arkitektuei buruz hitz egin dugu, Otoizari buruz, Neskor Basterratxeari buruz. Hau bakizue, konturatzen direla, za? Oraindik falta zaigu Miguel Ángel Alonso del Bat Gandia topagunearen arkitektua eta azkeneko plaza handi hori egintzanaren arkitektua eta aurten ekarriko dugun edo. Aurten Vitoriano Gandiagaren heriotzaren 25. urteurrenean, haren nortasun aberatsean jarri dugu arreta. Pablo Agirre Balzategik haren literatura ondareaz hitz egin zigun, eta Gontzan Mendibile Vitorianoren zenbat olerki musikatu dituen abestiaz. Gandiaga persona oso sensiblea zen, eta beste gauza askoren artean naturakiko sentiberatasun berezia zuen, mendizale porrokatua, inguruko mendiak denak ezagutzen zituena, inguruaren behatzaile obserbadore aparta eta ikusten zituen lekuak oso ondo ezagutu eta aztertuta zeuzkana. Ez dakit kasualidadez edo ala nahita, Mertxe eta Txominek berarekin topoa egin zuten Urbian, 1950 hasieran, igual lehenago. Haiek egiten ari ziren indusketa lanetan. Eta beraien artean harreman oso gertukoa sortu zen. Horregatik Mertxerengan pentsatu genuen Vitoriano Gandiarekin eukizuten esperientzia konta diezagun. Mertxe Urteaga interneten sartzen bazerate eta bere izena jartzen, berari buruzko 1000 gauza aurkituko dituzue, baina luzatu gabe esango dizkizuet 2 gauza simple hauek. Mertxe historian doktora da, arkeologia espezializatean, Valladolidko unibertsitatean ateratako tituluarekin. Gaur egun arkeologo gisa, Gipuzkoako Foru Aldundiko kulturaz zuzendarizako ondare historiko-artistiko talde teknikoan lan egiten du. Karrera amaitu ondoren, Arantzadi zientzia elkartean sartu zen eta arkeologia saila sortzen ere lagundu zuen. Mertxe gaur beste batzuk bomben bidez iraganako aztarnak desagertzen ari diren bitartean, bera gure arbasoen historia lurrazpian bilatzen saiatzen da. Eskerrik asko ongi etorria, eskerrik asko etorrezialako. Zurea da hitza. Eskerrik asko, Joa Ignacio. Egia esateko ez nuen tokia ezagutzen, baina inguruak nahiko. Gaur bidai kotxez gidatzen, zenbat gauzak aldatu dira gu hemen lanean hasi ginenetik. Adibidez, ia Legazpiraino egin dutena autobidetik, eta garai hartan ez zen horrela.
Donostiatik etortzeko denbora askoz gehiago behartzen, kotxeak ere beste modukoak ziren, eta, zer esan errepideen inguruan. Dena den ez dute hainbeste urte zehar gertatutakoak aipatuko. Baizik eta Juan Ignaziok esan duen moduan, Gandiagarekin izandako harremanak, lan harremanak, eta arkeologiaren ikuspuntutik zenbat gauza berari esker topatu aurkitu egin ziren eta aztertu egin ziren. Ondo entzuten bada, altxatuko naiz, eta hitzaldia, eta edozein momentuan zeozer galdetu nahi baduzue, argazkiak ikusita, ez dute inongo arazorik bertan atseden txiki bat egiteko eta azalpenak emateko, ze hemen familiko giroa uste du dagoela, denak zuen artean ezagutzen zeate, eta hori esan da, eta ondo entzuten bada, subtituko naiz, eta horrela jarraituko dugu. Bai, ondo entzuten alda? Bai. Lehendabiziko argazkia. Hemen, azpian, Juan Ignaziok esan du bota duen urtea, pixkat aurreratu egin beharko da, baina joango geha hori dena ikusten. Horra adibidez, beko argazkian, Vitoriano, Txomin eta Hirurok. Justo momentu horretan Vitorianok txakur bat zuen, eta Jagi izeneko txakurra, eta txakurra ere gurekin etortzen zen lana egitera. Eta garai hartan ere, Vitoriano eta bere lagun minak, Julian eta Angelita, uste dut erdikoa bere erizaina izandako Juanita dela, uste dut, baina beste biak hori Angelita eta Julian. Angelita eta Julianekin hauek laentxikoak ziren, ez dakit bizi diren, suposatzen dut ez, argazki hori bere urteak ditu, eta, garai hartan Gandiagazen ehiztarien kapeiagoa. Meza ematen zuen, ehiztariak hor ibiltzen zirenean tiroka, berak egiten zuen lana izaten zen meza ematea. 86an etorri nintzen ni, lehendabiziko aldiz, Arantzazuera. 86an tesia egiten ari nintzen, eta nire tesiaren helburua eta mamia zen mehatzaritza, aintzinako mehatzaritza eta metalurgia. Eta justo bukatu baino pixka lehenago etorri nintzen nire interesa handikoa zelako Katabera izeneko eremua. Katabera, ematen du Legazpi aldera, eta hor duzue, Vitoriano, eta, hor ikusten dena da, zulo txiki bat, hori da kata arkeologikoa, eta kata arkeologikoen bidez, posible dira arrastoak topatzea, toki batean arrastoak jakiteko dauden ala ez, azterrategi arkeologiko bat den ala ez, katak egin behar dira. Eta, Vitoriano, katak egiten azkenean oso aditua izan zen. Gauza bat esan nahi dut, hasi baino lehen. Hitzaldiaren izenburuari falta zaio adierazgarri hori, aditua. Ze da Gandiaga eta arkeologia. Arantzazuko mendietako antzinako idazkera deszifratzen aditua. Berak, azkenean ikasi zuelako arkeologian alfabetatu egin zelako. Eta, azkenean ikusiko duzue horrelako ibilbidea egin ondoren zenbat gauza azaldu ziren. Hori esan da, eta argazki hau ikusita, esplikatuko dizuet nola izan zen, nola iritsi nintzen, ni Arantzazuera. Katabera zen nire helburua, eta esan ziaten, Katabera zergatik? Katabera mehatzak egon zirelako, galena ustiatzen zen, eta galenarekin batera zilarra egoten zen. Orduan,
garai hartan konturatu nintzen, zillardun galena zegoen tokietan erromatar garaiko ustiapenak egon zirela. Eta hori zen nire helburua. Adibidez, Arditurriko erromatar garaiko mehatzaritzak utzitako astarnak topatu nituen, landu egin nituen, aztertu, eta nire tesiaren zutabe bat izan zen. Eta zutabe horren inguruan hasi nintzen beste horrelako eremuak aztertzen. Eta nahi nuen bisitatu, eta bisitatu baino, ondo ikusi, ondo irakurri, Katabera. Eta Kataberara iristeko, eta Kataberak dituen zuloak nun zeuden jakiteko, esan ziaten, Vitoriano Gandiaga, Franziskotarra, oso persona egokia zela lotura hori egiteko. Non esan zizuen hori? Ez dakit. Hemen, komentuan. Ez, eta orduan ni, oraindik seminarioa martxan zegoen. Garai hartan. Eta ni telefonoz deitu, eta esan ziaten etortzeko. Eta hurrengorako antolatu genuen bisita bat. Hor duzue Katabera, nun dagoen, hor duzue Bioskornako lepoa, eta hurrengo diapositiban, Kataberatik Artzanburu, Urbiako fonda, ze Gandiagak zer egin zuen. Lagundu, Kataberara joan ginen, lainopean. Etzen, 2 metroko distantzian eiatzen ikusten. Orduan aprobetxatu zuen, eta Kataberatik Urbiaraino joan ginen. Dena zeharkatzen, Lainote guzti. Lainopean. Lainopean, klaro, berak oso ondo ezagutzen zituen paraje guztiak. Nik ez? Eta aprobetxatu zuen giro hori Urbiako lehendabiziko gauza arraroak azaltzeko. Eta amua jarri zian, eta erantzitaren ditu nintzen, horrena. Eta urte askotan, eta amua zergatik, esplikatuko dizuet. Kataberatik Urbiara, Artzanburu, Bioskorna, Arriurdin, Maia, Duru, beste aldea ere bai, bera Arauzko parrokoa izan omen zen, de Urixa, Andarto, azkenean ibili ginen urte horietan, punta batetik bestera. Eta, hau da Urbia. Gandiagaren helburua izan zen, ni Urbiara eramatea, eta han azaltzea, berak, aurretik ikusitako toki arraroak. Ze Urbian, 20. mendearen hasieratik, arkeologia lanak egina zeuden. Adibidez, trikuarriak. Barandiaran eta Eguren eta Arantzadi, indusketak egin zituzten, Kalparmuñon, egin zituzten trikuarri guzti horietan. Hau da, Kalparmuñoko indusketa. 20. mendearen hasierako argazki bada. Pago bakoitza, trikuarriak ezagutzen ziren. Hau da, gaur egun pago bakoitzak duen itxura. Pago bakoitza indusketan agertu zen ontzi hori. Eta ontzi horren izena da kampaniforme ontzia. Kanpaiaren itxura duelako. Eta oso, kronologikoki, ematen ditu erreferentzi batzuk. Kalkolito garaikoa da. Eta hori azaldu zen, justo, pago bakoitzako trikuarrian. Orduan, hori dena ezagutzen zen. Eta, hemen duzue Urbiako argazki arrunta bat, besta bat, hauek, hori da, Elola aldekoa, hori da, Arbelar aldeko bidea, ermita,
Aioia, ikusten duzue ermitaren aurrean, hor pinporta bat? Ba, Gandiagak horrelako pinportak buruan zerrendatuta zituen 11.000. Eta orain, bakizuen nun kokatu argazki hau, hangoitik, Aizkorriko bidea, Arbelarretik pasa, eta paraje honen izena da Iturtxulo. Ez dakit arkaitzen artean gauzak arraroak ikusteko aukera duzuen. Baina hemen adibidez, hori ez da naturala, egitura bada. Eta arkaitzen artean beste egitura bat. Hori dara berak ikusten zuen. Bai. Ikusten duzue? Ba, horren aurrean, eta hori da Iturtxulo, eta harri hori ere, osoa harri landua, zer egiten du horrelako harri bat bertan. Ba, hori dena jasota zuen, eta arkeologoen gana jotzen zuen, eta inorek zion esaten zertzen hori, batek esan omen zion, yacimiento atípico. Eta horrekin ja, bera pozik atipikoa dela, esan diate bintzazio zer bada, atipikoa, baina bueno. Eta, lehen esan dut amua bota egin zuela, eta niri esan zian, berak bazekiela erromatar garaiko astarnak nun zeuden. Batzuetan, zatorrek ateratako erromatar garaiko zeramika jasota zuela eta gordeta. Esan zen, gezurtero hutsa, baina berdin da. Ni, 88an, eta kataberako buelta hori eman ondoren eta konturatu gabe nundik etorri nintzen, nora joan nintzen, eta abar eta zer ikusi nuen eta, kaso egin nion, eta 88an eskatu nuen baimen bat. Kata arkeologikoak egiteko, eta lehendabiziko tokia izan zen Urbia. Hor ere ikusten duzue, zulotxo bat dagoela, egitura bat dagoela, hemen nabarmena daia, hemen dagoela pinporta bat, hemen ere egiturak, hemen ere egiturak. Urbia josita dago, baina ez Urbia bakarrik. Hori da Elolako pasabidea, eta lehendabiziko katak egin genituen hemen. Hor ikusten duzue, arrasto batzuk, hortxe bertan. Elolako pasabide horretan. Guk katak egiten, eta jendea barra pasatzen, eta zer egiten ari zeate, altxorraren bila, ez dakit zer, hor duzue, guk erabiltzen dugun jaloia, eta grafikoki neurriaren erregistro izateko, argazkiak egiten dituzunean, eta hor aurrean pinporta. Ikusten duzu pinporta? Berak esan dako, erromatar garaiko zeramikak, hor egin genuen lehendabiziko kata, eta ezurrak azaldu ziren. Eta bigarrena, ikusten duzu egitura hau, borobila, kata bat, eta kata bi. Eta kata horiek egin ondoren... Kromletx bat zen? Ez da kromletxa. Ze kromletx batek dituen lekukoak, edo dira beste modukoak, eta kromletxak ez dira honeaino iristen. Kromletxak dira Pirineo guztia betetzen dute, eta Leizaran mugaraino, baina hortik, Aralarren aurkitu dira pare bat, baina hor mugatzen da. Baina borobil hori, garbi dago, egitura borobila dela, inoiz ez ziren horrelako tokietan katak egin, bi kata egin, eta horrek uste duzu zeramika. Ze zeramika, gordina, edo
zaila da, bereiztea lurra eta zeramika satia, baina pampa, ez? Kata bat egin, eta hor jarri dut Arkeolan, ze hori dena egin zen Arkeolan fundazioaren testu inguruan. Ni garai hartan, lehen Jesusek esan duen bezala, arkeologia profesionala landu nahian eta hori bultzatu nahian, orduan horrelako egitura profesionala osatuta, Arkeolan izena jaso zuen, eta Arkeolan babesarekin egin genituen lan guzti hauek. Eta, gaur egun, egitura hori beste modu batean. Hori ziren Gandiagak Vitoriano seinalatutako. Lehendabiziko biak izan ziren hauek, Elolakoa eta Borobilau. Eta, klaro, berak esaten zuen toki guztietan kata bat egin ondoren, zehozera... Esaten omen zen egoten, Vitoriano, hemen ez dago ezer da, zue hor! Bai. Eta esaten zuen tokian beti azatzen. Beti. Orduan laro eta sortzian horrelako ekinaldia egin ondoren, Vitoriano, nahi duzuna, zer egin behar dugu hemen. Eta, aste bukaeran seminariora etorri, 7. pisuan lotan gelditu, hotza. Milikoara joaten ginen afaltzera, eta gero goizean, Urbiara, eta katak egitera. Urte batzuetan, egin, ez dakit, 1911, eta izan ziren urte oparoenak, eta igual, 35 karta, esaten zen, hori. Eromen bat, zen Vitoriano zu ondo esagutu zen duen, eta bakizu nolakoa zen, taka. Eta bueno. 88an lehendabiziko emaitza jaso ondoren, 89an, 90, eta, toki honek, hasiera batean ez du ematen. Arkeologikoki zehotzer izan behar duenik, ez du ematen. Kata bat egin hor, eta eskuz egindako zeramika. Kata hori egin genuen Felix Ugarterekin. Eta Felix topatu zuenean lehendabiziko zeramika satiak, atxurra handi batekin, Felix, gelditu, mesedez, dena neurtu egin behar dela, datua jaso behar dela, baina esaten da, lanzao, ez? Zeramikak, ze normalean, hemengo arkeologiak ez ditu ematen horrelako emaitzak. Gero datatu eta erromatar garaiko kronologia eman zuen. Elolako ezurroien testuingurua ikatza jaso ondoren datatu, eta 10. mendea, Kristo ondoren. Kasu honetan, erromatar garaiko kronologia. Gaur egungo, hau bai dela nahiko tipiko Urbian, ez? Sartzen denean. Eta orain, hasiko naiz hortik aurrera, ze emaitza jaso dira. Gandiagarekin ikasi nuen adibidez, ekaitzari bildurra euki behar diozula. Urbanita hutsa, berezat ekaitza, tximista bat, eta trumoia. Vitorianorekin, tximista eta trumoiak, oso arerio potentea zen, Eta duan, zenbat egun lanean, goian, eta Vitoriano korrika egon, ekaitza datorrela. Eta esaten du, katillu bat bezalakoa da Urbia, zuek ez zate konturatzen. Baina, momentu batean gainean izango duzue. Eta gau, ekaitza gainean Urbian eukita, izan nuen aukera, jakiteko zein den tximista baten ondorioa. Hori ere, horri ikasi nuen, Gandiagarekin. Artzanburu, Kalparmuño ingurukoa. Horrazpian dago Kalparmuño trikuharria. Eta hau da, Kalparmuño eremua. Hasiera batean, posible da,
hori begiratzea, eta harriko eskorrak bakarrik ikustea. Gero Gandiagak zuen beste modu bat jakiteko, naturala edo gizakiak egindakoa zen, oso indartsua zen Gandiaga, eta orduan ondoren, ostiko da jode, mugitzen bazen, harri soltea. Eta harri soltea izan da, harri soltea, eta ondoan beste harri solte bat egon da, egitura bat egoteko aukera galanta zegoen. Hemen, horregatik izan dut, lehendabiziko irakurketa da, harriko eskorrak bakarrik ikustea. Ez, hemen egitura bat dago. Eta hor, hemen, hau da, Kalparmuñoko eremua. Kalparmuñoko eremua josita dago. Horrelako hutsuneak, ikusten duzu? Ja, ez? Pixka bat begia egina izan da, posible dira egitura horiek topatzea. Azkenean, erromatar garaiko zeramika. Sigilata. Hau da, erromatar garaiko zeramika petoa. Sigilata, sigilu bat izan zuelako. Gorria. Hau da, plater bat. Eta, plater hori, urbian asadu zen, badakigu ze kronologia daukan, eta horrelako platerek ere adierazten dute erromatar garaiko jateko modua erabat txertatuta zegoela gizartean. Plater irikia. Mailan jartzeko platera, ez da sukaldatzeko. Baina, Kalparmuñon azadutako sigilata latera. Bigarren, bere kronologia oso ondo ezagutzen da, bigarren mendearen inguruan. Elola, 10. Mendeko datazioa. Ermita parean beste egitura hori, erromatar garaiko 2. mendean, baina zeramika eskuz egina. Eta justo Kalparmuñon, zeramika, erromatar garaiko zeramika petoa. Aldaketa hori ere, nola izan zen bertako kultura, erromatar kulturara pasatzearena, hor ere, datuak jaso ziren. Hori nabarmena da, begia eginda, ez? Hor ikusten da, ez? Eta nola dauka, lautatxo hori egiteko, aurretik jarrita daude harriak, bertako geruzak ere aprobetxatuta, hori dena osatuta, lautadatxo bat prestatu, eta lautadatxo horren gainean, bizitzeko txabola txikia. Hor bizi ziren. Bai. Ikusten? Hau dena. Bai. Eta, altura hartuta, eta hor, horraz, zuloak kartak eginda, azaldu zen horrelako zeramika. Kasu honetan, datatuta dago. 6., 7. mendea. Zeramika hori aztertu eginda, arkeologiak duen bideetatek. Eta badakigu dela dago egina erromatar garaiko usadioa mantenduz, baina beste modu batean. Eta, kronologia ere, 6, 7 inguruan. Kalparmuño utziko dugu, ze Jose Luis Ugarte Legazpiarrak egin du Urbiako toponimia. Eta datu oso polit bat eman zian, eta da Kalparmuño hitza esan omen nahi du, kalparra, ez, argituta eremua basoan, edo basotik, bere ganatu den argitzen, garbitzen eremua. Kalparmuño, kalparra, hori kalpar izenak hori esan omen nahi du. Eta orduan, Kalparmuño
jasotako datazioak, badatoz, pentsatzen badugu, Urbiako zelaiak ez zirela denak batera egin, neolito garaian edo kalkolito garaian. Zatika, multzoka eta segurazki kronologia ezberdinetan. Hau da Arbelar. Eta hor, ikusten duzue, egitura. Egitura horretan, azaldu dira, beirazko apaingarriak, zeramika eta abar. Elola, ermitaren inguruan, Perusaroi inguruan ere beste 11 aztarnategi. Arbelar ere bai. Eta orain sartuko gara oso toki polita. Hau da, guk deitzen diogu Akela Iturtxulo. Akela izena Gandiagak jaso zuen, hartzaileei galdetuta. Akela, gustatzen zitzaion horrela ahoskatzea. Eta lehendabiziko aldiz, idatzi genuen H bat tartean. Gero, etorri zen Jose Luis Ugartek esanez, hori beste modu batean idatzi behar da, hori alde batera utziko dugu. Ikusten duzu edoko pinporta? Ez? Borobitz hori. Hori dago justo lanbitako bidean. Iturritik, iturri nagusitik, lanbitako bidea, han ikusten dugu atzean Enaiz, Zabalaizpe eta bidea, ermitatik datorren bidea. Gorutz, Laskaulatzara. Eta hemendik, Arbelar eskubitara utzi, taka lanbitarako bidean, Urdanbide eta Holtzara joateko bide horren inguruan, pinporta hauek. Hor, hemen ondokoa, hemen, ikusten duzu ez, ardiek gainetik pasa eta horrelako zauria egin zuten. Saiatu gea, hori konpontzen, isten eta betetzen, eta hobeto dago. Eta hor duzue, lanbitako bidea. Hor, Vitorianok disgusto izugarriak jaso zituen. Hasi ziren ura txaboletara eramaten, eta erretenak egin zirenean, justu erditik pasa, eta horrelako pinporta bat, erabat txikitu. Eta erreten horien inguruan ateratako lurra miatu, eta begira, zeramika puska, errotak, suarriak, denetak zuen. Orduan, hor egin genuen indusketa haundi bat, hori dena modu batean zuzentzeko, ez zegoen aukera, berriro lehengo egoerara itzultzeko, baina behintzat, urratutako lur guztiak miatzeko eta aztertzeko, bai. Eta, hor ikusten duzu horrelako beste pinporta bat, eta horrelako pinporta bat, erabat txikituta zegoen horrelako pinporta batean indusketa egin genuen. Gaur egungo egoera, gero berriro bete egin genuen. Eta hor zera azaldu zen? Eta hauek dira, zaldi baten, muturrekoak. Manejatzeko, zaldia manejatzeko, bi borobiloiekin, eta, gazteneraz da, freno de caballo. Eta, hau dena aztertzen, pinporta bakoitzaren erabilera izan zen hilobi moduan. Eta hor, gorputzak erre ondoren, kutxa batean errautsak sartu, eta horrekin batera, lurperatuta zegoenak erabiltzen zituen tresnak, multzo batera sartu eta lurperatu. Eta orduan, zer esan nahi du honek? Zaldun baten hilobia zela. Burdinarokoa. Gutxi gora bera, Kristaurretik, 3., 4. mendetako hilobia. Eta ondoan besta bat, eta besta bat, eta besta bat. Orduan, pinporta horiek osatzen dutena da nekropolia, kanposantua, Burdin aroko kanposantu bat. Eta, baina ez da kanposantu arruta, baizik eta goi mailako zaldunak
daude hor lurperatuta. Eta hori da, hor ikusten duze, Iturtxulo dago hor goian, eta buelta osoa hemen bat, hemen besta bat, hemen besta bat, Akela inguruan daude 7 edo 8, eta Iturtxulo aldera daude beste 7 edo 8. Hor ikusten duzu, ez? Nola daude? Beti, aprobetxatuta arkaitza naturalak ematen duen babesa, eta hor, landuta, lurra ekarrita, aurretik gorputza erreta, errantxak jasota, ontzi batean sartuta, lurperatuta, eta bere betiko tresneriarekin, zaldun baten tresneriarekin. Bueno, hemen eremu hori hobeto ikusiko dugu. Bueno, hemen bat, hor besta bat, eta ikusten duzu, Iturtxulo dago hemen, hor azpian. Eta, bueno, argazkiak urrutitik egina dago, baina daude, horrela, eta gero Akela dago hor. Nekropolia hor dago, Kanposantua. Oraindik ez dakigu nun dagoen herria. Ze mendetakoa zen hori, nekropolia hori eta burni horiek? Hirugarren mendea Kristo horretik. Burdinaroa. Burdinaroa, baina Burdinaroko Kanposantua. Baina falta dena da herria. Uste dugu badakigula nun dagoen, eta hori da urrengo helburua. Iturtxulo eta Akela da toki bat galanta arkeologiaren aldetik, baina egin zazuen pixka bat atzera, esan dugu. Elolan, 10. mendeko aztarnak. Parean, borobilatzen egitura horretan, zeramikak. Bestean, errematar garaikoa. Aintzinate berantiarra pixkat gorago. Hemen Burdinaroko aztarnak. Osea, guazen. Gero ere, beste toki batzuetan, txilibitu bat, adibidez, askoz modernoago, hartzantza urbian, hasi neolito kalkolito garaian, eta gaur arte, orduan garai bakoitzak, bere aztarnak utzi ditu, eta kronologi guztitako aztarnak daude. Bueno, eta hau da, esate baterako, Gandiak egin zuen azkeneko aurkiketa. Bagarretako, zista edo trikuarri baten aztarnak. Hori izan zen, 2001an gutxi gora bera. Hasi ginen lanean. 2001an hil zen bera. Bai, eta justo, berak ikusi zuen osasunaren aldetik nola gero eta haulago, eta abar, eta hori ezaguna zen, berak ezagutzen zuen, eta orduan egin zen, altxatu zen planoa, eman zitzaion bere registroko zenbakia, eta hor bukatu zen Gandiagaren lana, edo lana egiteko garaia. Berehala, berakara galanta izan zuen, eta niri egun batean deitu zean esanez, bertxe, esan diate, aste bateko bizitza. Aste bateko. Baina, pero tengo unas ganas de vivir, santzian. Bueno, eta horrela izan zen. Hori, urbian. Baina ibili ginen, hori, Artzanburun, Artason, Artian, toki guztietan, dena jasotzen. Eta hemengo eredua gero Aralarren ere erabili da. Jose Almujikak Aralarren lan galanta egin du, eta hor ere ari da. Erlo, Izarraitz, Artzantzaren arkeologia Gandiagari esker sortu zen, eta gure esparro honetan, gure lurralde honetan, etorkizun handiko ibilbidea izango da, suposatzen da. Bueno, haure, nola ez, San Adrian aldera, gaur egun, hor induzketak egiten ari dira, eta hor, paleolito ertaina azaldu da, orain dela 40.000 urteko aztarnak. San Adrianean. Hor dago brontzeare,
paleolito ertaina, goi paleolitoa, brontzearoa, erromatar garaia, goi erdieroa, eta gaztelua batez ere, 10. mendekoa omen da. Baina hori da sarrera, Urbiako sarrera. Hor duzue, ez? Bide horren aztarnak. Bueno, ikusteko, ez? Pixka bat, pero hau erdiko saroi, eta ortofoto, gaur eguia ortofotoak ditugu. Ortofotoak, horrelako miaketak egiteko. Garai hartan, ibiltzen ginen, kartografiaren aldetik oso mugatuta, gaur egun gauzak erabat aldatu dira, posible da horrelako kartografia erabiltzea, posible da lidar izeneko beste kartografia mota, lidarrek egiten duena da, basoak edo arbolak marrazten duten bantxa horiek kendu, eta posible duzu arbol basorik gabe bertako azala nolakoa den ikustea. Eta, orain horrelako materialarekin ikusten duzu, ez? Taka, taka, eta hau, erdiko saroi inguruan. Horrek esan nahi du hor herri bat zegoela. Iritsiko naiz. Lasai. Iritsiko naiz. Baina ikusten duzu, ez? Idazkera hori irakurtzeko gaitasuna daukazunean, zenbat gauza daudela, konturatzen zea hori dela atxor bat, dagoela josita. Arkeologiaren aldetik dela, orduan, konturatu gea, joango naiz, hori, ez? Ikusten duzu, ez? Borobil guzti horiek, izango dira, hartaldeak gordetzeko baratzak ere, baina gero beste batzuek, ez? Dira txabolen aztarnak, oinarriak. Iritsi naiz. Gogoratzen duzu? Zantxomek. Kontatu zazu, Behin deitu zidan, Mertxek esanez, pandemia garaia zen, eta joan aldeiteke Arantzazura, Ama Birjinaren kanpai hori ikusi nahi nuke, eta hala, etorri zen, lehenengo aldiz beran, ikusten zu bakarrik etorri zinela. Bigarren aldiz etorri zian argazkilari batzuekin, eta ez dakit nundi sortu zitzaion berari, Irlandako kanpaia ote zen edo, eta hartu genuen eskuan, eta bertan ikusi genuen, liburu handi bat ekarri zuen, argazki betetakoa, eta haren argazkiak eta kanpaia bat ziren. Orduan, badakizue Balzategi izeneko Rodrigo, ez? Ama Birjinaren irudia topatu zuela, entzun zuelako txintxarri baten zarata, ez? Eta horrekin gelditu da, ez? Eta horregatik Ama Birjinaren irudia azpian dauka, elorriren adarrak, eta hor, erantzita, txintxarria, baina ez da txintxarria. Da, eskuzko kanpai bat. Baina, Aita Lizarraldek bere liburuan pista bat eman zuen. Berak, idatzita utzi zuen esanez, joan zela Kongreso Eukaristiko batera, Irlandara edo, eta ikusi zituen horrelako kanpaiak, Arantzazukoarekin bat egiten zutenak, eta hori, kanpaiak ziela. Hori idatzita utzi zuen, eta nik gogoratzen dute Edinburgoko museoan, Arantzazuko, txintxarria, eta orduan
tiraka eta tiraka, orduzue, Joan Ignaziok esaten duen moduan, hartu, eraman, gela batera, eta fotogrametria egin, gauza guztiak egin, eta, bueno, orduzue, jatorrizko lana. Hauek dira, Irlandan eta Eskozian eta Galesen azaldutako kanpaien sorta bat. Orduzue besta bat. Horrek zer esan nahi du, ekarri egin zutela edo hemen zegoela. Hau da, egilea eta liburu galanta hori nik ekarri nuena. Bai. Eta begira, berak, daude egina modu oso propio batean. Da, pieza bat, burdinezko lamina bat, dago, orduzue, patroia, nola dagoen moztuta eta nola dagoen egina. Eta hori dena, ikusten baduzu, orain, hori ikusten duzue, eta baita ere nola daude josita, ez? Eta goikoa... Igual da, Igual da. Bueno, Eskozia, Gales eta Irlandatik aparte, Europan, kontinentean, ezagutzen dira horrelako 5. Eta horietako bada Arantzazukoa. Kronologia 10. mendearen ingurukoa da. Erabiltzen zen, kanpaia moduan, eskuzko kanpaia bat zen, eta eukaristian eta, bueno, egizkizunetan erabiltzen zen. Girotzeko, ez da? Bai. Nik ezagutu duen hori. Umetan uste dut, gure herrian, bietiko eramatera zikoanean, apaizaren laguntzaileak hori jotzen zuen. Irudipena daukat, umetakoa. Bai. Justo, goi erdiaroan, eskuzko kanpaiak erabiltzen ziren besteen ordez, besteak ez ziren existitzen. Eta horrelakoak erabiltzen ziren. Batez ere multzoa, Irlandan, Eskozian eta Galesen ezagutzen da. Eta handik aparte, Europako kontinentean, beste 5. Bi Frantzian, beste da Suitzan, laugarren hau dut Alemanian, eta 5. da Arantzatukoa. Bueno. Baina lehen esan dizudana, hori zer zen, handik ekarritakoa, o bertan bilatu zutena. Rodrigok bilatu zuen kanpai hori, edo gero ekarri zuten honea. Ez, nire ustez, Amar Virginiaren irudia eta kanpaia batera aurkitu zituen. Ze batek, soinua eginda, erakutsi zion nun zegoen Amar Virginiaren irudia. Ordurako hemen zegoen kanpai hori, eta hemengoak egin zuten kanpai hori. Edo erosi. Eta ekarri, 10. mendean. Bai, orain ari gara estertzen, bueno, hori beste kapitulu bada. Baina interesantena da, bueno, hau dena, argitaratuta dago, nik egin dudan izan da laburpen bat, argitaratuta dago, hemengo inguruko aztarnategien berriak, Gandiagarekin eta Txominekin egindako beste lan asko argitaratuta daude, eta hauek dira emaitzak. Gandiagarekin egindako lanaren emaitzak. Kalparmunion 14 aztarnategi. Zabalaitzen 5, Elolan 6, ia 80 bat dira. Gipuzkoako karta arkeologikoak ez dakit zenbat aztarnategi dituen, 300 bat edo. Hemen bakarrik, 80 inguruko multzo bat dago. Eta hori bakarrik izan da hasierako lana. Eta importantena, kate kronologiko guztia osatzen dutela. Neolitoa, kalkolitoa, brontzearoa, burdinaroa, erromatar garaia, antzinate berantearra, goi erdiaroa, behe erdiaroa, aro modernoa, garaikidea, dena dago. Eta hori bai dela importantea. Badakizue, Gipuzkoako 1000 urtea ospatu zela iaz. Eta 1025. urte arte, Gipuzkoaren inguruan etzen ezagutzen, ez da iturri idatzi bat ere. Lehendabizikoak, Oiaso eta horiek, erromatarrek idatzitako dira. Erromatarrek bataiatu zuten lehendabiziko aldiz hemengo tokiak lurrak.
Eta gero, 11. mende arte, Gipuzkoa izena eta iturri historikoak ez dira ezagutzen. Urbian dago aukera hori dena osatzeko, beste modu bateko historia egiteko, arkeologiaren bidez. Hortan berezia da, Urbia berezia da. Oso. Oso. Eta zuk esan galdetu duzuna, nire ustez, eta hori horre idatzita utzi nuen, 10. mendeko aztarna Elolakoa ez da bakarra. Daude, ez dakit zenbat gehiago, 10. mendean datatutako aztarnategiak. Dira, txabolatxoak edo. Justo, 10. mendearen bukaeran, batez ere 12. mendetik aurrera, klimaren aldaketa izugarri bat ezagutzen da. Deitzen zaio, izotza aro txikia. Eta, temperaturak erori ziren asko. Hotza, areagotu zen asko. Horregatik deitzen zaio, izotza aro txikia. Eta, Urbian adibidez, eman dezagun 4 gradu gutxiago, eta izotza, Suizan adibidez, ondo ezagutzen da, hiriak, herriskak, abandonatu egin ziren, ezintzelakoan bizi. Nire proposamena da, Urbian, 10. inguruan, izandako herriska edo sakabanotutako hartzantza bizitokia, segurazki abandonatu egintzela. Eta horrelako bizimoduarekin batera, nire ustez, elizatxo bat egon behar zana, 10. mendean, dudari gabe. Eta eliza horren aztarnak izan daitezke, irudia, Ama Birjinaren irudia, eta kanpaia. Ze, 11. mendean jasotako arkeologiaren bidez jasotako arrastoak ugariak dira, asko gaude. Horrek esan nahi duan, jendea egontzela eta, topatutako arrastoak eman dezagun direla, bakarrik, dagoen multzoaren puta. Posible dugu pentsatzea, egon zirela horrela, erreska bat egon zela. Ez dakigu nola zegoen antolatuta. 10. mendean, dudarik gabe, arreska bat izateko, izan behar zuen bere nortasun religiosorik gabe, 10. mendean, ez zegoen ezar. Eta, testuinguru horretan, eliza bat izatea, dena ustu eta gero, momentu batean, hori 15. mendean, kanpaia eta Ama Birjinaren irudia, Rodrigo Balzategik topatu zuen, eta hortik aurrera hasten da beste historia bat. Baina, irudia... Galdera bat. Ondo ulertu bat dizut, esan nahi zen duke, Ama Birjina, kanpaia eta guzti horiek, herri hortako elizaren erlikia bezala direla, esan nahi zen duke? Bai. Aha, bale, jagundu ulertu. Bai. Datuak hor daude. Testuinguru historikoa, klimatikoa ezagutzen dugu. Orduan, 10. mendean, hainbeste toki bizirik egonda, gero hori dena, badakigu, ez zuela aukerarik aurrera jarraitzeko. Eta, ez dela txintxarria, hori garbi dago. Da, kanpaia, ez? Eta kanpaia lotu behar da, elizkizunekin. Ez da posible kanpai hori ulertzea testuinguru horretatik kanpo. Horregatik, da proposamen bat, baina momentu honetan ditugun datuekin logikoenetako bat. Ekarri egingo zuten irudia, ekarri egingo zitzun. Hemen egindakoa ez da. Eta kanpaia ez da. Kanpaia ez. Pentsatzen dut, bost Europa osoan egon da, Hemen inguruan daude bi irudi arrizkoak. Bat hemen eta bestea Olite inguruan,
Katalain herrikoskor txiki batean, arriskuak baino oso ondo eginak. Horren atzetik badau eskola bat edo hori ez dute mendiko artistak egiten. Hori da, bai. Eta orain arkeologok egiten dugun lana da, goazen etekinak nondik jasotzen diren ezagutzera. Ze horrelako irudi bat ekartzeko hartzantzak ematen dituen etekinak ez dira nahiko. Egon beharra zer? Behatzaritza, burdin metalgintza, zer izan zen horrelako etekinak izateko eta horrelako gauza bat kanpotik ekartzeko, hori ez da bertan egindako. Horregatik, etekinen arrastoa jarraituzkio batzuetan historia ere posible da hobeto osatzea. Eta, Gandiaga eta ari gea, berak, gero eta berriro itzutzen zen gai horretara, ez? Eta liburu batean, aurkezpena edo opari moduan ekarri eta hori idatzi, ez? Gizakiak noiztik izan du babes Arantzatzun. Hemendik buelta ematen, eta hor beti sindikatik berak hor gelditu eta esaten zuen, ikusten duzu. Hemen ere, ekaitza datorrena, eguraldi kaskarra datorrenean, hartaldeak eta animale guztiak hemen biltzen dira. Hemen, zulo honetan, Arantzatzu dagoen toki azpian. Horregatik berak, gizakiak noiztik izan du babes Arantzazun. Bere galdera hori zen, ez? Eta gizakiak maite izan baitu, areta maitagarriagoa Arantzazu. Arantzazu zen bere juna. Eta, geologia, bai, Arantzazuk duen geologia oso berezia da, baina berak esaten du, baina lehen, geologia da Arantzatzu baino lehenago Arantzazu. Baina beti, eta hau idatzi zuenean, txundituta geritu nintzen. Eta Mendiok lagun kaligrafia zahar baten dagoz idatzi zahar. Eta nola esaten zuen? Hiltzeko zorian, azkeneko astean, eta oraindik hori zuzentzen. Zuzentzen, eta horregatik esaten dute. Bera, aditua izan zela, idazkera zahar hori irakurtzeko. Ikasi zuen irakurtzen, eta ez hori bakarrik, bere duintasun guztiarekin pasa egin zuen, eta guk jaso genuen, eta horri bine ginen. Berak ere ikasi zuen gure gandik, baina urte asko izan ziren, ikusi dituzue emaitza batzuk, baina batez ere... Ez da normala, bera zeukan intuizio hori gauzak ikusteko, hori ez da normala. Bera zeukan sensibilitate hori berezia, oso berezia zen. Niri kontatu zian behin, denbora asko pasa genuen elkarrekin, tardan behin izan zian, Arautzeko parrokoa izan zen. Tardan, bere zurur handi urarekin ez, zugeak usaintzen zituen. Zugeak usaindu. Eta... Zen tipo bat, nola esan, oso berezia baino, eske naturarekin zuen harreman zuzen hori, zen indarra berak lurretik jasotzen zuen, eta ez bakarrik aukera usaintzeko, baita ere hori dena, sentitzeko. Eta, gero badaude modu batzuk, hori berak ikusten zuena, beste modu zientifiko batean, etzen atipikoa, zen Brontzearokoa, Erramatar Garaikoa, bestea, eta arkeologiari esker hori dena ziurtatu egin zen. Arkeologiak baditu bere metoduak eta bere bideak hori egiteko, baina hasiera batean izan zen hori. Bere modu berezia gauza sentitzeko eta ikusteko. Ardua dastatzen oso hona mentzen. Ardua dastatzen oso hona mentzen. Eta lagun batzuk izan ziren oso honak
hor Bergara inguru. Plantxin hori, Bai, Julian horiek eta eta Angelika. beste batzuk. Bai. Eta eraman nahi izan zuten olako zertamen batea edo, bera, baina ezan jun. Ezan prele bat ardua dastatzen, ez zuen ondo ikusiko berak, eta ezan joan. Zau joan. Bueno, begira, argazki hau Remeiuren egina dago. Joan Ignacio. Hemen, Joan Ignacio ikusi dago, eta bera izan zezu... Krismari bakatu. Nola zena zen duen zu han Remeiuri? Bueno, berak lan asko egin zuen Remeiuri. Eta orduan, Remeiuriko ermitaren atean, Gandiaga, abitorekin jantzita, meza eman ondoren, eta hor dago, Vicente Ameztoi, Jaime Rodríguez, jabea, Remeiuriko jabea, eta bere emaztea Maia, Rosita, Vicenteren koñata, anaiaren emaztea koñata, eta gero Arkelaneko taldeko beste batzuk, Remeiure. Eta, bukatzeko, bera ere beste kata bat egiten. Eta, bueno, hauxe izan da, Galearen inguruko historiak, baina, Oso politia. kontutan izan, zintzu dire emaitzak, eta hemendik aurrera, bueno, ni bueltatuko naiz, aurten, berriro Urbiara, nire azkeneko ibilbide profesionalaren urratsak ematera, eta lortzen duten talde gazte bati hori dena lekukoa pasatzea, eta... Hor proiektotxu badauko zuen datorren udarako, ez da? Udarako, partsonariko baimenak eta lortu dituzue, kontatu zazu hori bizkat. Bueno, ez dakit mundik hasi, baina Gandiaga hil zenetik egia esateko utxune handi bat utzi zuen, eta gogoak ere apaldu egin ziren berriro jarraitzeko. Baina, bueno, urteak pasata, kontzertu bat antolatu zuten Urbian, Urmugak eta amostaldikoak ere bai. Bueno, nik gogoratzen dut, Batzean hiltzan, 2001an hiltzan Gandiaga. Eta bian eman zuten hartuta Gandiaga, Lete eta hemen hasi ziren Urbia jontziren goizean eta arratsaldean eman zuten hemen konzertuan. 2002an. Baina hori izan zen 2026an gaude eta 20an edo justo pandemiaren eta aurretik edo ondoren kontzertu bat antolatu zuten eta orduan etorri nintzen, Zeberio, Mikel eta horiek, ez da? Bai, eta... Mikel eta horiek. Hori izan zen, ermitaren urte urrenean. Egun urte egin ziren ean orden. Eta orduan, buelta horretan, hainbeste urte pasa ondoren hasi nintzen gauzak ere beste modu batean irakurtzen artikulu hori prestatzeko momentuan izan zen. Eta urrengo eskatu nizun baimena ermitara berriro bueltatzeko. Eta, bueno, egon nintzen aste bat, 81 edo horrako gauza bat, eta orduan horria pentsatu nuen ezin nuela utzi lan hori, lortu behar nuela dena bildu berriro, dena ondo antolatu, eta jarraipena emateko lortu behar nuela bide bat hori etorkizuna izateko. Eta horrela hasi nintzen, eta Andresen txabola prestatu, Atarantiko txabola utzi digute, iaz lortu genuen obrari amaiera ematea, eta aurten hasiko gea serio berriro, ortofotoak erabiliz, gaur egun datazioak ere asko errazagoak dira, merkeagoak dira, eta katak egin, datatu, eta goazen Urbia eta bere inguruko karta arkeologikoa osatzen. Bizita gidatuak egiteko asmoa dezu, ez da? Horrea kontatzen da jendearekin? Bai, baina hori partzuergoarekin ari gara, eta asmoa da aurten,
baina partzuergoarekin adostu behar dugu hori dena, baina behintzat 3 bisita mota egitea. Bat toponimiaren inguruan, besta bat megalitoen inguruan, eta besta bat aztanategia arkeologikoen inguruan. Ekainean, uztailean, baina hori dena oraindik adostu, nola esan, adostu baino zehaztu gabe dago hori dena, baina egingo da. Eta hemendik aurrera, espero dut jarraitzea lan horrekin, serio, metodikoki, eta hurbiltzen den, edo osatzen den talde gazte bat, horren lekukoa ematen pasatzeko eta aurrera jarraitzeko. Hori da asmoa. Bueno, pasatzen batzatea hori. Hemen galdera, integatuta nago Urbiako herrixka horrekin benetan. Zesan nahi duza, irudia, hemengo markinaren irudia, eta han bazeola zerbait eta klasezio txiki horren ondoren jende uajetxi edo... Ez hemen bakarrik, glaziazio txiki horren eragina izugarria izan zen, Europa osoan, baina klimaren aldaketak ez dira hain ondo ezagutu, nola esango dizuet, orain dela 10 urte gutxi gora bera hasi ziren ja emaitzak pilatzen. Adibide bat botatzeagatik, erromatar garai oparoenak bat egiten dute justo epeltasun izugarri batekin. Justo Kristo aurretik 250 urte inguruan hasi, eta Kristo ondoren 250 urte ondoren, 500 urte horietan klima asko epelagoa izan zen. Zaten dute, erromatarrek lur gehiago lortu zituztela klimari esker, gudarostei baino. Posible izan zuten, mendiko maileetan ere, landatzea, eta justo hori bukatu zenean, hotza hoztu egin zen, temperaturak ere jetxi egin ziren, sumendiak 5. mendean egon zen sumendien estanda orokor bat, izan omen zen galanta, eta urte bat osoan etzaia argirik iritsi. Galdu ziren, galdatutako guztiak, izan zen oso momentu larria. Eta bat egiten du momentu hori, erromatar garaiko mendebaldeko eremuaren erakadarekin. Klima, aztertzen denean, gauzak hobeto onbertzen dira. Orduan, bai, justo hor, egon zen aldaketa izugarri bat, historikoki, baina arrazoia klimatikoa honetan. Eta arrezka nun bezala dago, nun bezala egon daiteke. Errizka erabat sakabanatuta. Posible duzu zoitokietan txabola baten arrastoak 10. mendeko izatea, elolan beste batzuk, Iturtxulon ere bai. Baina, beste gauza da kanpo santuarena, nekropoliarena, Burdinaroko pinporta horien testuingurua. Horrek eskatzen duia errizka bat izatea, baina ez sakabanatuta. Eta uste dugu egon daitekela justo iturri nagusiaren ingurua. Hori da, katak egitea, katak eta datatu, eta ikatza. Gizu, Gandiagaren, segi ikatza topartu arte. Eta, metro bat jetxi, eta hori berago. Horra da ditzen. Zahori bat bezala zen, ez da? Zahori bat bezala. Zahori, eta gero bere indarra, horri ikusten duzu, ez? Segi aurrera. Ez dut aipatu, baina lehendabiziko aztarnategian, katak egin ondoren angelitu ziren zuloak. Ez, horrela ez. Eta handika aurrera, goiko belar geruza hori, zatika, altxatu, gorde, kata egin, lurra atera, berriro bete, berriro zotalak bere tokian jarri, eta bakizue, beti gelditzen dela soberan lurra gainetik bota, eta lehorte garaian,
hartu ura eta gure estatu berriro, belarra ateratzeko. Eta orduan, lehendabiziko bi katak egon ziren nabaria denbora asko. Urrengoak berehala, belarra hartzen zuen indarra eta ez ziren ikusten. Hori ere ikasi genuen. Eta zergatik konpondu nahi zuen hori? Kata horiek? Guk, kata egin eta kalparra, erabiliko dut hitz hori, gelditzen zen, zeguk. Claro. Kentzen, eta kata egin ondoren. Berak disimulatu nahi izan zuen. Ez, disimulatu ez. Ez zen horrela egin behar. Horrela ez. Hau dana idazita dugu? Ez. Ez, baina grabatuta gelditu. Zer? Grabatuta gelditu dela. Grabatuta. Igual mereziko luke hau errebistan, ezta? Biltzea. Gutxienez elkarrizketa bat egitea. Arantzazuren historia izugarria berazten du. Baina hori, Arantzatuko liburua argitaratu zenean, hor kapitulo txiki bat dago, honen inguruan. Bai. Hor badago. Eta gero beste hori ere, lehen aipatu dut. Joan geha. Hor duzu artikulu hori idatzita dago. Baina gertatzen dena da, idazten duzunean, idatzi behar duzula akademikoki, ez? Datuak horrela jarri da dira, iturriak beste, eta beste gauza bada itzaldi bat ematen. Itzaldi bat, eta zuen galderekin batera, eta Juan Ignazioren laguntzarekin, eta hori beste gauza bada. Aitor, neziko luke, ezta? Hor da zuzendari Aitor da. Bai, oso da Aitor. Eta Kataberakin ze pasatu da? Kataberak, horri bili ginen eta Vitorianok topatu zuen han lana egindako azkeneko bat bizirik eta Alemana? Ez, oinatu bizi zen eta egin zion elkarrizketa grabatu zuen eta hori jasota. Baina Kataberak ez genuen ezer aurkitu. Badirudi zuloak, mea zuloak joan zirenean handitzen ustiatzeko agia antzinako arrastoak ere joan ziren jaten. Baina ez genuen ezer aurkitu Kataberan. Pena, baina ez. Bueno, oso ondo iritsi zera azkeneko 10. mende horta, 20. mende horta, ezta? Nola egon zen aldaketa izugarri bat. Arabako Errioxako ardoak eta aztertu ditu batek iritzi berdina du. Ordu, Arabako Errioxan, 11. mende hortan, ondikan toki lehor bat, oso lehor bat. Eta ordu, ostutzen denean, hasten da ardogintza, 12. mendean. Miguel Larreina gaztertuta da. Baina orduan ez zeola, kera meria esaten du. Ez da egorra, hain beroa zen, ezin dut. Eta orduan, ostutzen denean, anastea. Eta Donostin da, alderatzen gertatzen da, 12. aldean, bat zeuden, Donosti aldean, bat zeuden mastiak, baina gero ostutzen denean, ez da, bueno, hori da, datazio bat, klimaren, klima aztertzea. Beste gauza bat, oso ondo azaldu duzu, hortik ondorio estatu diteke, neolitotik, 10. mende hortaino, egon dara bizibide bat eta egon dara poblazio bat, etenik gabe. Gaur arte. Hola, hori da peor. Artzantzarekin lotuta. Artzantzarekin. Orduan, artzai zian, ezta? Bueno, artzantza, Doldenen garainean da, kalkoritoa, bai. Neolitoa. Hor urbian dagoen zarrenetako bat, neolito garaikoa da. Doldena aurrekoa. Bai, eta Lidia Zapatak aspertu zuen hori ere, eta konturatu zen, ez zela bakarrika aberitzaintzarekin lotu behar.
Daudela harto txikiaren antzeko zehozer, orduan, Guztileku importante bat. dolmenak hartaldekin bakarrik ez dira lotu behar. Hori ere, hor dago. Eta gero, nolabait, artzantza jarraitu egiten du, baina estazionala da, ezta? 12. mendean, nolabait, herrixka horiek, nolabait usten dira, baina hor, 10. ez da Kristik, berriz ere artzantza toki importantea bada, ezta? Urbia, Bai, baina, baina eta estazionala da. a ber, Nola estazionala, pasatzen da horrean? ez dakigu. Pasatzen da horrean. Ez dakigu, baina hor beste gauza bat dago, brontzearoan zenolako klima zen ezagutzen da. Lehorragoa zen, brontzearoan. Esaten dute, subboreala izan zela. Baina gure susmoa da, urbia izan zela, hori ere, hor egin behar da, antropologia komparada edo arkeologia komparada edo ze hartzantza bizimoduan badaude toki batzuk dira sasoiaren arabera, adibidez, udan biltzen dira hartzain familiak, baino inguru zabal batetik ertoritako guztiak, toki batean, eta adibidez, udan, ez? Eta urbia brontzearoan izan daiteke, brontzearoan, lautada, bestea eta bestea, eta uda garaian izatea biltzeko gunea. Eta egia esateko oso txabola astarna desente dago. Baina, ez dakigu hori horrela den, ala bertan neguan ere izandako bizitokiak. Hori proposamen bada beste toki batzuetan ikusitakoa ekin konparatuz. Baina komentatu dut, osea, lehendabiziko urratsak eman dira, eta Zer lan asko falta da. bai, hartzantzaren arkeologia ez du orain arte ospe handirik izan. Izan da, esan familiko partaide kaskar bat. Ze emaitzak izaten dira oso pobreak, ez? Bai. Zeramika, eskuz egindako zeramika zatiak, edo, horrez dira, mosaiko galantak aterako, inoiz. Ez dira marmolesko eskulturak azalduko orduan, horren aurrean, eta lan gogorra da, eta urbiara igo behar da, eta urbili behar da, eta zama guztia zure gainean eraman behar duzu, eta baina, azkeneko urte hauetan, baina da fenomeno planetario bat, Ego Ameriketako Andesetan ere, orain konturatu dira, hartzantzak ze garrantzia izan duen. Italian ere bai, Apeninuetan. Orduan orain dago, ez dakit. Arrantza. Hartzantza, ez? Piztu egita. Ze hartzantza nolakoa zen jakin gabe, ez da posible osatzea testu inguru historiko bat. Orain da horrelako arkeologiaren garaia. Goazen, aprobetxatzera, goazen. Oso ondo. Bale, ba? Bueno.